pertsona guztiei eskubide guztiak bermatzea. Horretarako eta ekimen zein proposamen bakoitzarekin egiaztatu dugunez, beharrezkoa da autogobernurako eta Nafarroaren subiranotasun handiagorako tresna guztiak bultzatzea. Ildo horretan urrats zehatzak proposatzen ditugu. Hasteko, autogobernua sustatzea arlo guztietan, Nafarroako herritarren borondatea aitortuz eta errespetatuz, eta etorkizunekorako komenigarrienak diren eredua eta neurriak termino politiko, ekonomiko eta sozialetan erabakitzeko gaitasuna. Nafarroa subjektu politiko gisa defendatzea, bere autogobernua, Nafarroaren eta bere herritarren erabakitzeko gaitasuna, gizartearen benetako arazoa konpontzea, helburu duten politika zehatzak diseinatzeko, garatzeko eta aplikatzeko gure tresna bezala hartzea. Egiteke dauden eskumen guztiak transferitzeko prozesua abiatzea, egutegi bat egin eta estatuarekin adostuta. Hitzarmen ekonomikoaren eduki batzuk birformulatu behar dira. Adibidez, zeharkako zergak berreskuratzea, 5 urteko ekarpenak negoziatzerakoan estatuaren esku geratzen den alde bakartasuna, 1,6 finkatutako indizea ezartzeko erabilitako parametroak, estatuaren zor publikoa Nafarroari egosteko tratamendua, eta bar, eta hori guztia subiranotasun fiskal osoa aitortzeari kalterik egin gabe. Foru hobekuntza aldatzeko parte hartze prozesu bat irekitzea eta bidea prestatzea Nafarroako herritarrek beren estatus politikoa eta gainontzeko eskual lurraldeekiko eta Espainiako estatuarekiko harremanena erabakial izan dezaten. Erreforma hori Nafarroako herritarrek berretzi beharko lukete. Estatus berriak Espainiako estatuarekin berdinetik berdinerako harremana ahalbidetu beharko luke.